Durangaldea maite dugulako aurkeztu genuenean, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak inposatu nahi diguten eskualdearen eredu kezkagarria agerian utzi nahi genuela azaldu genuen. Honi aurre egiteko, lurralde antolaketa arloka aztertu, denon artean etorkizuneko Durangalde iraunkor batetarako irizpideak eta lehentasunak jartzen joateko asmoarekin. Plazaratu eta aztertu nahi dugun bigarren arloa ingurumenarena da. Lurralde antolaketa eta ingurumenaren arteko harreman aztertzerakoan, garapen iraunkorraz hitz egin behar da nahi eta nahi ez. Garapen iraunkorrak ez dio ondorengo belaunaldi garapena eragozten, eta eginiko kaltea konpentsatuta uzten du. Baina zelan neurtu eta konpentsatu daiteke etorkizunerako uzten dena? Orain arte eraman den lurralde antolaketa praktikak ingurumenak izan duen garrantziaren adierazgarri da. Lurralde antolaketarako artezbideak garatzean, arlokako plangintza batzuei lehentasuna emanez eginda. Ingurumenean erasokorrenak diren plangintzak onartu dira, eta horien ondoren datozenak baldintzatzen dituzte. Durangaldeari HTA, merkataritzagun erraldoiak eta industrialde berriak arlokako plangintzen bidez inposatu dira. Esaten dute, HTA bezalako azpiegitura txikitzaileak jasangarriak direla. Garapen iraunkor sendo baterantz, aintzat hartu beharko lirateken hausnarketa batzuk aipatuko ditugu esparru desberdinetan. Energia. Gaur egungo ekoizpen energetikoaren moduak sorrarazten dituen gizarte eta ingurumen inpaktuak ikusiz, berezko eskualdean oinarritutako beharreko ekoizpen gune energetiko txikien mesedetarako dezentralizazioaren aldeko apustu egin behar da. Energia berrizgarriak erregai fosilekiko alternatiba erreala izan behar dute. Ibaien uholdegarritasuna. Bi harretziko uholdeak hain kaltegarriak izan ez daitezen nahi baldin badugu, ibaien eta erreken bazterrak bere horretan errespetatu behar dira. Era berean, kenduak izan zaizkien kasuetan, modu planifikatuan bueltatu behar zaizkie. Iraganeko hirigintzak hori ezinezko egiten duenean salbuespen hartuta. Harrobiak. Harrobiek eta harrobien atzera ezineko ondorioek badute alternatibarik. Eraikuntzako hondakinak eta materia bizigabeak birziklatzea. Gaur egun, posible da eraikuntza sektoreak planteatzen dituen beharrizanei aurre egitea. Obra berrietatik, eraizteetatik eta abarretatik hartutako materialak berriz erabilita. Baserria. Posible da gure herriak eta eskualdea bera ere nekazaritzatik eraikitzea. Elikadura subiranotasuna ardatza hartuta, barne beharrak aseko dituen ekoizpenerantz joaz, baserritarrak beren ereduaren jabe eginaz, natura errespetatzen duen lurrari loturiko nekazaritza sustatuaz, tokian tokiko eta sasoian sasoiko kalitatezko produktuak ekoiztuaz eta baserritik bizi direnei ogibide duina bermatuaz. Zaborren birziklatzea. Bizi dugun eredu kontsumistak kontsumitzera eta botatzera bultzatzen gaitu. Bestalde, gaur egun egiten dugu zabor bilketak ere horretara garamatza. Kaleko edukiontzi bidez egindako bilketak gehienez 135ko birziklatze tasa lortzen du. Badira eredu alternatiboak ordea, usurbilgo atez-atezko zabor bilketa adibidez. Esperientzia horrekin, 130 birziklatzetik 180 birziklatzera pasatu dira herrian. Ur zikinen tratamendua. Ur zikinen tratamenduaren inguruko kontzientzia gero eta handiagoa da lurraldean. Baina ur zikina tratatzeko araztegi edo sistema guztiak aldira iraunkorrak? Ez. Foru Aldundiaren ereduaren aurrean badago ur zikinen tratamenduari heltzeko beste modu bat ere. Posible da, zingira eta urmaelen kombinazio egoki baten bitartez, araztegi industrialek lortzen duten ur kalitate berbera edo hobea lortzea. Hau da, Otxandion egin duten proiektua, Ezker Abertzaleak bultzatuta. Hazkunde ekonomikoa kantitatean hastea da definizioz. Ingurumen kapitala eta gizarte kapitala ordezkagarria baldin badira, garapen iraunkor Raulak dioenez, hazkunde mugagabea ezinezkoa da, planeta mugatu batean bizi garelako. Hala, hazkunde iraunkorra ezinezkoa da. Benetako iraunkortasuna kontsumo kopuru bat da. Era mugagabean eutzi ahal zaiona ingurumena hondatu barik.
Hau da, garapen iraunkorrak sendoa izan behar du, eta hau da Durangaldeko ezker abertzaleak aztertu, landu eta plazaratu duena.